Euskaraldia bertan da. Ni Javi naiz, Mallorcakoa naiz, eta Euskadin bizi naiz orain dela 4 urtetik. Eta nik esango nuke oso harreman estua daukala Deustorekin. Auzo asko gustatzen zait, eta gainera jendea euskaraz asko hitz egiten du. Eta nire rola lehen aldiz Belarri Press izan zen, eta orain berriro Belarri Press aurkitu dut, baina egia esan oraingoan nire rola Belarri Press oso apur bat ezberdina izaten ari naiz. Orain asko hitz egiten ari naiz, bai? Baina aitortu behar dut ez naizela hau bizi. Hori oraindik urrun dago. Nolanahi ere, Euskaraldia proposamena bezala oso erabilgarria da. Baina beti izatea gustatuko litzaidake. Que fuera siempre. Eta orduan, pentsatzen dut iniziatiba hori oso llamatiba dela, baina beharrezkoa da eta esango nuke derrigorrezkoa dela que sea más habitual. Cada 2 años es muy poco. Tiene que ser más continuista las iniciativas. Egia esan, esperientzia hau niretzat oso berria da. Ni Mallorcakoa naiz eta Mallorcan jendea beti hitz egiten du bere hizkuntza, baina normalean ez aldatu. Katalanetik gaztelaniara, hori oso normala da. Eta niretzat iniziatiba hau oso berezia da eta atipika, bai? Niretzat atipika da. M'agrada molt la iniciativa que heu fet i crec que teniu que continuar així molt de temps i fer-lo més voltes, molts anys.